Badirudi, herri musika berpizkunde moduko batean dagoela. Artista berri askoren proposamenak herri musikarekin lotzen dira. Iragana presente izanik, herri musika eta musika tradizional horri bide berriak irikiz. Musika hizkuntza unibertsal bat da mundu osoko kulturetan dagoena. Instrumentu guztietan unibertsalena esan daiteke perkusioa dela. Perkusioa den familia horren barruan unibertsalena panderoa dela esan genezake. Lurralde guztietako kulturetan topatuko dugu perkusioa eta pandero motaren bat. Azken finean, panderoa marko bat eta partxe batekin egiten den danbor simple bat da eta marko horren arabera forma desberdinak hartu ditzazke. Panderoa gainera ezagutzen den perkusio instrumentu zaharrenetarikoa da. Aintzinako instrumentu bat da. Perkusioa nire ofizioa da. Eta perkusioak konektatzen zaitu munduko beste herrialdeekin, ez? Ze perkusioaren familia dago munduko herrialde guztietan. Eta orduan, perkusionista izatea, perkusioa jotzea, niretzako esan nahi hori, konexio hori oso aberasgarria da. Instrumentu ez aparte, daude tramankuluak egiteko bizitzaren soinu ia guztiak, ezta? Eta orduan, soinu horrekin, edo filosofia horrekin, gu bizi gara, eta perkusionista gehiagoi pasatzen zaie, soinuekin, perkusioa eta erritmoa eta soinua bilatzen egunerokotasun guztian. Kaixo! Kaixo, Marisol. Egin dezute ja emezot? Irakaslea naiz, musika eskolan eta konservatorioa. Ja 10 urte, 12 urte daramatzate irakaskuntzan. Ordenatuko dugu pixkat. Zu zer egiten naizea? Hori, baina zenbat golpe txastonean eta zenbat danborran. Txandaka, bale, eta zu? Desberdina da klase ematea edo kontzertuak jotzea. Desberdina da, polivalentzia horretan bizi naiz, biak kombinatzen ditut, ekilibrio batera iristea lortu dut, bi gauzen artean, ez? Eta niri satisfazio gehien ematen didana da, ni perkusioko irakaslea naiz, baina perkusioa erakutsi aldet jotzen dudalako. Musikak niri ematen didan guztia, beste norbaiti emateko aukera edukitzea, eta gainera hori izatean nire bizibidea eta nire ogibidea, betetasun handi bat ematen dit. Irakaskuntzak gainera ere bai ematen dit aukera musika eta perkusioaren difusioan lan egiteko, ezta?
Kami proiektuak Carlos Sajiketani sortu genuen 2015 urtean, eta orduztik ona, 3 proiektu edo egin ditugu, proiektuka goaz. Eta, momentu honetan, 2020an aurkeztu genuen diska aurkezten gabiltz, Mugen Dantza izeneko diska. Eta, kontentu gaude taldearen evoluzioarekin. Kami proiektuak musikari bezala hobetzen eta heldutasun batera iristen lagundu dit. Ere bai ezagutzen ez nituen gauza asko ezagutzeko aukera eman dit. Musika desberdinak lotzeko eta fusionatzeko den proiektua denez, beste gureak ez diren beste musikak ere bai ikasi, ikertzeko, eta hori guzti horretarako balio izan dit eta balio dit. Ja laizter, laugarren proiektuarekin hasiko gara, eta hortan gabiltz. Mendik eta hango musikariak elkartuz, eta gu beti pentsatzen dugu Kami topagune bat moduan, ez? Gu bioke zuzentzen dugu, gerduratzen zaizkigun musikariak, deitzen ditugun eta gerduratzen zaizkigun musikari bikain horiek denak daukate zer aportatu, ez? Hori da Kami eta hori da Kamiren esentzia. Y entonces ahí, cuando cae,